Arratsaldeon guztioi eta ongi etorriak txoriene sasoi honean saiora. Aizkurrena, prest? Bai. Arratsaldeon. Berdin. Egun ondo? Bai. Klasiko handi bat egin behar dugu. Beste bat. Baina zenba denbora, esaten errezeta egin behar genuela, beraka sopa gora, bera. Bueno, gaur, azkenean, beraka sopa bat ingo du. Baina, nik ere, lehunean, inzitun Carlosen errezeta. Hau, Martinena da. Mm-hmm. Beraka sopieri, ero, baratxuri sopari, bueno, ba, Martin berazategi bere hasieretan eman zion olako buelta bat, eta lehengo sukaldaritza, goi maiako sukaldaritza hori izaten zen, ez? Betiko errezeta bat hartuta. Ikutu berezi bat eman, eta ezberdin atera. Eta hoxe ingo dugu. Printzipio zingo duguna, ba, betiko berakatzo baratxuri sopa normal bat, ez? Hartuko ditu baratxuri batzu, gorrituko ditu pipermin punta batekin eta oliba olioarekin, gero bertan sopako ogia erregoziko dugu, botako dugu pipertxorizero aragia, piperratz pixkat, saldarekin eta ur pixkatekin bustiko dugu, eta sopa egiten utziko dugu. Hor arte, bera normal. Gero arrautza botatzen zaio. Zeingo dugu, iragazingo dugu sopa hau, eta sopa garbian utziko dugu. Salda bero bat, baratxuri zaporearekin. Eta gero hemen ingo duguna, wonton pasta daukagu, wonton pasta beteko dugu, arrautzako ringoz eta mascarpone eta idia zabal, eta berakatzi dat, olako bete garri batekin, egozi ingo dugu, eta gero platerian ateratzeko garaian izango da. Pasta hori ero ravioli antzeko hori, ravioli hori ardian, arrautzana, gero, salda botako dugu, eta ogia berreskuratu ingo dugu, ogi pusketa batzuk, erabili ditugun lehen sopa egiteko, eta aldamenean jarriko dugu. Perrasi pixkat, eta listo. Fini. Fini gutxi iritzen ozizu. Bale, bale. Ba, hortaz gain, gero, olo esnea iten erakutziko dugu, eta hau jateko zein bar da, kirola pixkat, hori zukin dozu, jaionen nora juntzara. Kirolaiteko prestatzera joan naiz. Garrantzitsua. Eta? Ba, bizpain, bai. Oandik ez, falta zait. Bueno, ba, izan zara, nola da? Anteka. Entrenatzaile pertsonalizatuarekin. Bai. Eta, bueno, hori, gero, jarriko du, izango ditu horren berri. Esan dakoa, lehen bizi, salda, araki salda normal bat. Nik hemen indikitu dana, ezurrak, barazkiak, erregozitu pixkat, gorritu inituen, eta gero, egozi, lapiko azkarrean, ordu bete. Ez dauka, iragazi, eta listo. Eta esan dakoa, ingo digu, litro bat, haragi salda, eta litro erdi, ur. Hau, berotzen jarriko ditugu, eta jungo naiz berakatzak xerratan mozten, ogia mozten, eta, bueno, prozedura egizan, ba, baratxu isopa, gehieno jakingo zu egiten, gazteok agian ez, eta gaur ikasiko zu. Bai, gaur edo bestela kontuz, hemen, bueno, berakat zopa, baratxuri zopa, edo deitzen zaion bezala zopa lasterra edo zopa mozkorra. Bai. Bueno, ba, honen aldarrikapen berezi bat intzun iragan azaroan Kuko jatetxeko Iker Markinezek zeren, eta ba, pixkat ere berak hori esatezun, ez, ahanzturan edo ba, bide hortan gelitzen nahi dela, esaten dena, bueno, ba, kutxa hortan, eta bai, horreri buelta bat emateko berak gomendio itzel batzuk eman zitun. Eta esan genezake gaina, bueno, ba, adiera guztiotaz aparte, beste modu batera deitu genezaiokela, ze bizigarria da, ez? Eta esan genezake bizitzaren elixirra ere badela. Zenbat parrandetatik, berreskuratu gaituen, beraka sopa on batek, hor behintzat, etxera neiko txukun eltzeren lagundu digu. Bai, izan ez, izan daiteke edo izan zitzeken garai baten ba, afaltzeko edo afari meriendarako jaki bat, baina kontuz hamaiketako aiteko ere bai. Eta bueno, ba, hemen ba, Iker Markinezen gomendiok, egizan berezik die, zigorrena apuntatu eta gorde, baina hau ere ba, kontutan hartu. Orduan, papela eta boligrafoa, venga, bai, ba. Besedez, eta biek, bi eskutara esaten dena, bi eskutan boligrafoa eta venga. Lehenengo eta behin, Ikerrek esaten duna da, pipertxorixeroak ordu erdiz bi baratxuri buru osokin egosi. Mm-hmm. Jarraian txorixeroari mamia atera, bai, salda horri gehitu eta bere baratxuri burukin dena birrindu. Brrrin. Jarraian sopako ogia, bai, edo etxean txigortutako ogi bat, oliotan pixkat gorritu. Uh-huh.
Salda, barkatu, baratxuri buru batekin gaina. Baina baratxuri buru hori gorritzeko olioa hotzetik hasita izan behar du. Ez olioa berotuta gero baratxuri ebotaz. Hasieratik eta hortantzan itxonean. Poliki, azten. Poliki. Eta gero, indako salda hau erantxi, eta gero bukaeran arrautza bat, irabiatuta rak barrura. Pikanterik ez dio, otate? Etzun esan, etzun aipatu, baina, bueno, esan bezala, faktoria irratsaioan mantzitun honako gomendio hauek, eta, bueno, entzun gai daude, sarean sartu nahi baduzue, eta adi, eta bestela, bueno, ba, esan dakoa, zigorren, ba, prozedura ere, gora aipatzeko izan. Buru oso bat erabili behar du, ni hemen, sortziagin jarritan euskan errezetan da, esan dut, ba, eta sei moztu ditut, esan dut, ba, jaianen aldera, bai. Sei moztu ditut, sortzen euskan, eta bi hemen utzitu, Maria Azkurrena, bi utzitu desan. Oi, tunturtuta daudelako utzitzu aparte, ez desan. Ikerrek irabazitxe izo baratxurin zaletasunen. Hor, gustatu zait hori, berakatza purea aiten duena eta hori sartzeana, eta ni marmitako bat aiten duanean da, bai, gustatzen zait, aurrena erregozio ondo barazkiak eta gero birrindu, gero bota, eta horrekin ja horrek patatak bertan erregozi, eta dana dago, eta holan garbi-garbila, eta bueno, normalean be, txiki-txiki mostatzen da kipula tortako, baina, baina, oi, ideia hona da. Bale, ba, gure berakatz. Buruak, hotzetik hemen martxan, eta ingo duna da, zu oso bajuan jarriko dut, eta hemen pixat bere sustantzia, bere zaporia botatzen joteko, pipermina ere, nondo pipermina? Astuze, pipermina bertara. Eta ogia mozten jungo naiz. Kasu honetan, bueno, ba, sopako ogia, oraindik okindegi batzu sorionez egiten dute, kostatzen da, baina gukan gure auzoan daukagun okindegian egiten dute, baina ba, ja, lehen klasiko bat izatetik leku guztietan zegoena, ja galtzen nahi da. Sopakoa, zelen egia, denetako loitzeko gauzaketara heltzen zen, baina gaur egun. Batak bestea dakar, etxetan geroz eta baratxuri zopa gutxigo, ba, ogia ere geroz eta gutxigo, baina bueno. Ia zitzurien abildu egite puntu eus. Zuen etxean egiten alduzu eberak azopa. Txek. A ber, ze, galtzen da, eta da, erresa, hau bai dela, Espres. Ez behitu nire holan. Ezkurrena. Bueno, ba, baratxuri olio hotzetik astea, ez? Ba, prozedura horrekin astea garrantzitsua den bezala, ba, kirolaiken, bueno, ba, zer eta nola gauden ikusita astea bezain garrantzitsu ere, ba, da, eta bestela, bueno, ba, ikusiko du Intxausti jaunak dioena? Bai, nik hau jetxiko dut eta gero jarraituko errazte. Martxel Intxausti aurrera. Ba bai, Leitzan gaude eta bertako berezitasunak eta altxorrak azaldu beharko banitu ez nuke jakingo nundik hasi, baina gaur zehazki Antek ezagutzera etorri gara, beraz, goazen. Martxel Intxausti, arratsaldean. Berdin, Aione. Ongi. Zer muza, ongi? Bai, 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 bitu. Txorienen izan zinenen mailagun gisa Majo aski azaldu zegoen igun proiektu hau, Antek, baina, bueno, hain praktikan jartze aldera edo bertara etorri naiz, Leitzara. Eta Martxel, gogoratze aldera, zeintzu dira zure eskaintzak? Ba, nire eskaintzak dira, hiru arlotan banatutakoak, bihar du, eta da, errendimendua, berrea ukitzea, eta osasuna. Errendimendu horreko nahi paten nizuen bezala da, marka bat hobetzeko arloa. Osasune da, bizikalitatea hobetzeko arloa, eta berreukitzea pues, operazio lesio baten ondoren lantzen duten arloa. Eta eskaintza hauetan nik aukeratu beharko nuke bat, edo zu gomendatuko zenidake? Ba, nik orokorren, aipatu bezala, ba, asiran bezero guztire egiten dut elkarrizketa bat. Orduan elkarrizketa honetan galetuko nizuke, ba, zinen zure helburu, ez? Pues, helburu ezautu ondoren, ba, bideratuko nizuke arlo batera edo bestera. Normalen, helburu nena guz orokorrak izaten die, bizikalitatea hobetzea. Eta hor izango balitz zure helburu nagusia, pues, osasuneko arloa sartuko nizuke, ez dakit. Duda dauketo hain Ekainen mendi erronka dela eta hori edo malgutasuna lantzea. Bala. Adibidez? Egon etortzen zizkiten bezeroa normalen esaten diotena da, alde batetiken mendi erronka marka bat edo lortu nebali badu errendimendu kutxioi daukela, baina bestetiken egai lan haiken duez, zortzi orduz, familiekin edo launekin egoten dira, orduan ez diela hortara bakarrik egoten ez, egun gutzin zehar, orduan nire helburu izaten da
espezifikotasun hori edo kutsu hori izan da, bizikalitatea hobetzeko ere taldean sortzea. Bueno, ba, hortarako, holako balorazio bat, ez, lehenengo? Bai, bozta emarrenea, hotxingo izan. Osa, antekera jute banaiz aurrenekoa, hori ingo diote. Antekerara ez, antek. Antek. Antek era. Tu antekera, jo antera albañil. Bueno, orduan jaione, antekera jute garenean. Zer? Pues sí, tenía, es aurrena, es galdetegi bat, ba, edo denei. Noski, bai, bai, azken finean pertsona ezagutzeko, bakoitzaren basan genezake, ez bakarrik utxuneak eta gabeziak, baizik eta lesioak eta guzti hauek ere jakiteko. Ba, nik uste dut hori garrantzitsua da. Osea, personalizatu egiten du, ez dela hartu eta dane, bueno, zu zer zatu, bueno, venga, ba, hasi hau egiten. Noski ez ez. Aurrena, zer behar duzuan, edo ez? Eta harridura bat baino gehiago sortzen die bertan, norberakiko. Abai, Amigo, ustez, ba, ongi egon da bapaten, eta, bueno, ikusiko duzu. Ez hain ongi, ez. Ez, bueno, zen hain ongi. Ongi gure rezetadoa. Dagoeneko ikusten zo, guk sukaldariak askotan jartzen dugu errezetetan, ez? Idazten dugunean. Baratxuria oberak atzat dantzan azten denean, ba, orduan urrengo ez dakitze osagai bota. Dantzan aztea hau da. Ja azten denean plop, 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 plop. Ba, dantzan. Dantzan hau, ez? Ba, dantzan azten denean, ogia, dagoeneko, moztu dugu, eta hemen, erreo zingo dugu, ondo, ondo, ondo. Buelta atzu, zurgatzeko hemen baratxurian da olioan da zapore guztia. Eta gero, bueno, anik pipertxorizero aragia ja, ekarri dut, potuan saltzen dute egindakoa, eta, bueno, ba, behin baino gehiagotan erakutsi dizu hemen nola ateratzen den aragia, eta hau oso praktikoa denez, ba, hau botako dugu, eta piperrotza. Kasu honetan piperrotza gozoa botako diot. Ez diot gazia botako, ze pipermina ja hemen daukau. Orduan, ez du, bueno, ba, berotu bai inbar gaitu, baina kiskaliaz. Orduan horrekin, behitu. Hemen, hau zurgatzen, eta bien bitxartean, kontu kontari. Bueno, ba, kontu kontari jarraitzeko, esan genezak errezeta honen bigarren parteari eutxiko diogu, eta bertako berezitasunari, wonton pasta. Bueno, wonton pasta txinatarra da izatez, eta, bueno, ba, txina... Handia eta zabala den bezalaxen bertan, bueno, ba, hainbat eta hainbat hizkuntza eta dialektu daude. Eta jatorrizko errezeta tradizionalan, hainbat eta hainbat adiera ere bai. Horren lekuko da wonton, ere, bueno, ba, esaten zaiola honi wonton, hau da, V bikoitza O-T-O-N, H-U-T-U-N, juntun, bueno, ba, esan bezala, bai, dialektu bat bakoitzan arabera eta toki bakoitzan arabera, ba, modu ezberdinetan deitzen zaio. Baina jatorri bera due. Eta, gehiago, aipatzeko adibidez, juntun adierak esan nahi du forma irregularreko jakia, eta wonton adibidez esan nahi du odei betea, beraz bidaze itxura eta ze, bai, bai, handia. Baina orokorren badakizu zer, txinatar guztik esaten diotela italiar raviolia, raviolan, bai, antzeko das, bai. Eta bueno, ba, hortiken zerratera dezakegun, ba, benetan maiegun jasotakoa dela, italiartik ba, maiegun jasotzen bai. Hau, ideia. Egia da, jatetxetan da asko erabiltzen da, ba, holako ravioliak eta iteko ze, oso praktikoa da, ja freskoan da, hartzen duzu, xerra bajarri nahi duzun betegarria, beste bat gainean, arrautzakin margotu, itxasten duzu, eta gero lau minutuan ero egosita dago, eta saltzeko nik, bueno, ba, egia da, hemen badakit, non dago? Gasteizen badago lako denda haundi bat, produktu asiarrak dauzkatena, eta han danetik, wokak, labanak, eta sukaldean behar dituzun gaiu guztiak eta osai guztiak dauzkatena, eta han badago, eta Donostin ba omen dago bestea, baina ez dut aurkitu. Orduan, ba, bueno, internetetik gaur egun eskatzen baduzu, badaude hainbat eta hainbat komerzio saltzen dutenak, eta etxera bialtzen dizutenak, eta erresa da lortzen. Bestela, inguruan nik ez dut aurkitu, ibili naiz, dendetan galdetzen, da hosteleritzako hornitzaileek eta bai, jatetxei eta lortzen diete errez, baina bestela, nahi baduzue, hau ez badukazu guntona, raviolian pasta erosi, egosi, eta ero, prozedura berdinaiz.
erotu gabe. Eta bestela honako txinatar jatetxetara joan, ba, olako errezeta bat gozatzea, bertan, ba. Noski, ez da izango baratxuri zopakein hasita, baina tira. Beraien eskaintzan egie da, ia-ia esan genezake uniformea duela, ez? Oso antzekoak, oso antzeko errezetak ditue eta jakik ditue. Baina hauek, beraien jatorrizko originaletik gutxi dauki, ez esan daiteke dena mende baldartuta da, hola, europartuta kasu hontan. Eta, bueno, ba, eskaintzatik oso ezagunena eta munduratuna honako udaberriko biribilkik izango dira. Klasiko handi bat. Klasiko handi bat. Baina klasikoa beharko luke izan, udaberrikoa izanik, neguan maiera eta udaberri hasira-hasirako barazkikin izatea naiz eta, bueno, ba, gaur egun... Edo sasazten dioten edo zein sasoi behiratu gabe, ez? Bai, eta bueno, ba, udaberrie ba, aintzat hartu behar litzateke, baina tira. Niko itxura handirik ez daukatu lan zukalda jatetxe txinatarra eta juteko, baina jute nahi zenean gehien harritzen dagoena, eta ni zukaldari izan nahi zen aldetik eta jatetxe batean lan indudan horrelako karta. Hore, biblia ematen du. Zenbat errezeta daude. Zugeza, asko oso antzekoa dira, eta oinarrian aldatzen dute ba, aragi bat, beste aragi bateatik, eta beste plater bat ataratzen dute. Baina zenbat errezeta dauzkate? Milaka, eta zenbat, ja. Bueno, azken finen ere, zenbateko kombinazioak edo nasketak ere ez, txerrikie, itxaskikin eta almendrakin edo arbendolakin, eta... Bai, gaziko zoakin asko jolasten dute, eta... Baina, hori, jatetxean hori dana izatea, pasada da. Bueno, segundu da, jaiene. Bota dio, piper txorizeroa, piper rautza, eta oin, esan dakoa, saldakin buztiko dugu, eta hau, ordu erdi guztiko dugu, hemen, por, irakiten. Ez dauka beste misterioi. Eta jungo gara, gure ravioli berezi hauek, betetzen. Horreta ba, horrena, betegarria, eta bueno, betegarria bada berezia, baina egia zen ondo geratzen zen, lehen hemen, aitorre galtzizian da, gazta sartu behar diok, baratxo iso bai da, bai? Ba, ravioliak gazta eramango eta ondo geratzen zaio. Arritzeko bat ere. Ba, bete-bete, martxele bete zuen inkesta. Bai? Bai. Inkesta? Inkesta moduko bat, edo test moduko bat, hobeto esan da, testa. Bueno, Martxel, zure eskuetan jarriko naiz, beraz zurea da bai hitza eta bai gidaritza. Ongi da. Bai, leheno, kanpoan esan diozuen bezala, aurrena ez dutu nahi dut zure helburu, ez? Zergatik enetorri izan da, zein da zure asumoa edo, zertan hobetu nahi dut? Ba, lehenengo eta behin malgutasuna hobetzea eta vale. Gero, bueno, ba, mendin gora ere ez itxotzea. Bale, ongi da. Oinarte lesioik edo izan duzu? Fastitisa ezkerreko hankan. Bale, fastitisa. Beste lesioik edo goratzen duzuna, ez? Asuma, bihotzeko arazoik, alergin bat, ez? Bale, ongi da. Pues, hau jakin da, guain ingo da azkizot balorazio batzuk, eta gero ariketa batzu diseinatuko azkizot. Ados. Venga, ingo dizot horrena, postureko argazki batzuk atea, eta gero test batzuk, bale? Test global bat ingo dizot. Bale, aurreneko lana izanen da, jarri beharko za posizio anatomikoan, hori da hanka puntek aurrera bidea jarritea, eta hor, argazki kateok ez ditu, bale, aurraz, aldaz, eta bizkarrez. Bale, guain, jarriko za eskuk gora dituzola, eta posizio hortan jarritea, saietu harrako za aldo zon berana, aiatzen, ipurdikin lurra ikutzen saietu horreko ezo. Hankak aldakan zabaleran eta puntek aurrera behire. Bai, dios. Ja? Bai, dio. Eta berrize. Bale, oen aldeaz. Venga, eta oen bizkarrez. Bale. Hau izan entzien testak. Eta, oen? Oain ingo da izotera kutsi zer ikusi duten, ez? Jendit jozo txorkatien orpoak altxatu, bale? Eta azkenen korrika ibili nahi balin badozo, behar duzo mugikortasun minimo bat, bat ez zian lapera eta jotekoan, bat txorkatiek karga hori emateko, eta ez belaunek. Hoi, fastitise esan duzola, akaso etorri ditzeke hortiken. Mugikortasun gutxi izanez, karratu duzulako gazpiko muskulaturak. Bai, eta jaione, segurola mariezkurrena, eh?
Eta hoxe, pues, orduan malgutasun hobetu nahi dazanez, pues, bai txokatieko malgutasun eta mugikortasunen lantzeko ariketak diseinatuko azkizatela. Intzuk? Ez, moto hartzen ez, favorez. Artotzak, artotzak kakaitxe. Posturia artotzak kakaitxe esuneko berdin. Más o menos. Bueno, udaberria zari ginen, eta bitarte horretan zigor gazta birrintzen joango da, bai? Oso ondo, udaberriko gazta, udaberriko biribilkiak, eta udaberriagarekin batera zer? Odola borbor. Baina hori alda. Bueno, a ver, honek garbine larriak esaten zuen, eta Silvana huegunek, bai. Udaberria bada hola zerbait horre. Horputzian zerbait gertatzen dala. Bueno, guztiz egiaztatuta ez dago, eta egizan zientifiko asko edo bat etortzen die, eta bueno, antza hor bai hormona batzuk askatzen die, honako esan litekena sexu grina edo areagotzen dutenak. Udaberrian bakarrik? Batzui, zigor, batzui. Zuz bazat talde hortan sartzen, behondeizuela, egitan. Baina bueno, esan dako, udaberriko honako zergaitioik, ez? Esaten den, ba, pixkat aztoratu jengala edo odola berotu itentzaigula. Bueno, ba, esan bezala, hormonalki edo olako, bueno, ba, esaten dena gorakada bat izaten da, baina horri ere gehitu bertzaio kontuz, azken finen gehiago sozializatzen gala egunek gerotzetan luzeagoak dielako, bero puntu horrekin edo berotasune hasten den horrekin batera ere arropa gero eta ba, motzagoak edo esaten dena ajustatuagoak edo ez, gorputzak eta gero eta ageriagoak izatei, orduan, bueno, ba, ze esan baizu banik zigor? Animaliuka. Animaliuka, azkenen, ba, grina da eta bai, listo. Eta laberrea da, laberrea. Baina ez da hor bakarrik gelditzen, gero ere alergiak eta gauza gehiago ere badaude, ez? Baina, bueno. Hor, zein ez zaukan, oin alergia ipatu duzula? Ah, bai, Alberto, Inigokin, ez? Aleman ire egin duen bidaia bat, kamara, begikak. Hola, jarri zitzaizkion belarran horrek graminiekin ero. Bai. Baina justu egon ginen, ez da izetoki grabatzera eta belarran mozen aizien. Ez zin. Osa, nik alergina, ostra, broma gutxi, nik enekin horren besterako eta gaizki garritzen. Bai, askorentzat egia esan buruko mini izaten da udaberrin etorrera, baina beste askorentzat eta kulturalki bat ipat ongi etorria, ez? Ea hori zuretzako da, takit? Baviera. Baviera, no guinela. Ah, bale. Bueno, ba, esan bezala, udaberriari ongi etorria itzen zaio, inizan zaio, azken finean horra hainbat eta hainbat ospakizun daude, eta bueno, olako mundu mailan edo bitxienak dienak, ekarri dizkizuet hiru bat edo, ez? Nik azalduko, segundu baten zin behar dudan hemen, eh? Idiazabalgazta birrindu du, pixkat, bertara. Berakatz atal bat, kendu indiot barruko zurtoia. Bakiztu badala, holan pixka fuertia dana, zurtoia da. Hau kendu indiot, eta bertara botako dut, gero maskarponea gazta, bertara, nazi, eta arrautza gorrengo bat. Hori izango da, nazketa honen, osaiak, ero betegarri honen osaiak, horiek izango dira. Beste zer. Aber, zerrenda hori? Bueno, ba, honako ospakizunak mundu mailan udaberriari ongi etorria egiteko. Perun adibidez, udaberriaren eta gaztediaren eguna ospatzen da, egun bat esaten dena, eta, bueno, ba, honekin zer goraipatu nahi izaten den, gizakiaren gaztetako fasean edo etapan izaten den olako sasoia energia, eh? Favorez, Perun, txorien eiarri, egun hortan behintzat, ez, ozer? Eh? Sasoia, sasoiona, hemen bintzat eta aldarta ere badaukegu, baina bueno, bai, hori irudikatzen da, ez? Udaberria ba, momentu horrekin irudikatzen da, ez? Ba, bai, jaiotza bada, baina hori, ba, azken finen, ba, gaztetasuna hori ere, bueno, ba, hoxe, hola omentzen da. Indian eta Nepalen adibidez, joli, egunekin, bueno, egunez, kasu honetan bi egunez ospatzen den jaialdi bada, eta hemen koloretako hautxe botatzei bata besteri gorpuz guztik kolorez bete arte. Aha. Bai, azken finen, udaberria kolorea, ez, loratu, eta bar, ba, pixkat, hortik irudikatzeue. Eta Poloniakoa berezidea da. Egi esan, olako, ez dauke bizipoza ontatik, bai, gehiago dauke erritutik. Zein den erritu hau? Bueno, ba, gaztek, gehien bat gaztek biltzeie kalean zehar, eta marzana izeneko olako pampin bat,
Bai? Erre eta gero uretara edo ibaira botatzeu. Eta marzanak irudikatzen duna da, negu eta neguzin, neguk berarekin dakartzen nolako txarrak. Zagur esaten bai. Bai, azken finen da, ba, pixkat, ez dakit, urperatu, bitu? Erreta urperatzeko, ez? Bai, aio esateko edo usatzeko errituen. Betxo, horrekin erritu antzeko batekin, izan ginen, bontxe, martxoa hasieran Enzizon, Enzizo dago Arnedillo ondoan Herriosan. Eta horriten dute antzinako inauteria, antzinako inauteria, hemengo inauteria baino, azte bete berando. Eta egiten dute antzinako inauteria, da dana doaz jantzita, ba, basurdez, lehengo antzinako jantzik eta holan, orkatzak eta behi onzien, ez da izan, eta egiten dana, hola, gero antzerki antzeko bat, ba, bueno, neguari agur esaten, eta ez da izan, eta ja, udaberriari deitzen, eta lurra esnatzen dute, eta holako, bueno, jai polita, eta herri guztia, hola, jantzita, benetan, mosorroak oso, oso politak, eta autentikoak, hori bai da. Danak udaletzekoak, eta bukatu zanean. Mesedera zein badakizu, danak udaletzetik pasatu, eta zuen mosorroak, bueltatu. Bueno, ez da txarra. Bai, bai, baina ona, gustatu zitzaigu. Ederki, bueno, nola doaz, lanak? Doaz, maskarpone bota diogu. Oin hemen gorringo, arrotza gorringo bat hartuko dut. Honek egingo dio hemen argamasa lana. Eta gero, ingo ituana da beste lauak, lau arrautza gorringo erabiliko ditut, eiteko rabiolien betegarria baita, gehi honekin, eta beste arrautza bat margotzeko erabiliko duena. Eta hop, besterik, bitu, gordin dizut, ia, zehalpozetan, ezo. Antek. Bueno, Jaione, ba, testatan ikusi duen bezala, txorkatien mugikortasun falta dozo eta hobetu egin beharrauk ezo. Ikusi du eskuineko txorkatien ezkerrekoan mugikortasun erdie dozola. Orduan hor asimetri desente dago, bale? Orduan hortako jarriko dazkizot mugikortasun ariketatuk txorkatien, balde batetik esan dozolako malgutasuna irabazien dozola, kasuntan txorkatien, eta mendire edo korrikaitia joaten zanen, ba, bi minutu agontotu nahi dozola, ba, horregre errestu ingo dizola na. Bale, ados, orduan, zerri marko nuke? Aurreneko ariketa, aurrena imar du, zonaldeo elando horretiken inibitu, hau da, askatu imar dauko zonaldeo. Orduan hortako, imarko da zonalde batetik pilota pasatu hankazpi, eta bestetik pasatuko du ruloa, ba, karkatuta izaten duzu zona hortan. Bale? Orduan, jarriko zapareta kontra, apoiatute pixu bat, pixkoat pixuek entzeko, eta imarko zo, behatz potolotiken orpora, eta orpotiken beste behatz guzita pasatzen joan pilota, poliki-poliki, presioa inez hankakin. Puntu, masumatzen bali mauzo kargatute dozona, hor mantendu eta aguantatu hor. Oain arte, hankazpiko muskulatura lantzeko eta askatzeko ariketen dozu pilotakin, oain, hemen gozo nalde guzi hau askatzeko ariketen gozu. Bale. Bale? Orduan, bi moduten diteke, bi hankak ruloan gainen jarrite, hori izan entzela modua harinena, pixu gutxio jarriko dozo, ez, struktura hortan. Eta toleratzeko jo balin baza, jarri ezakezo hanka bat beste gainen gurutzetute, eta modu hortan pasatu ruloa horretabe. Ados. Vale? Urrengo ariketa. Goma jarriko dozo hankapuntan, eta esan dunez, txorkatien mugikortasun gutxi izatekin, inbarko dozo gomakin asistitu mugikortasunen lortzeko. Bale? Horri inbarko dozo bultzatu goma, eta gero zure genekarri modu jarraikun. Bale? Ez ton nahi txorkatien kon olak hartzea. Bale? Gorago ez, martxen? Bai, oida, gora xo. Hortzen. Eta inbarko zena da, txorkatien. Zurena ekarri eta gero indarrain bultzatuz gomba. Oida, oida, eta guztien dozu nola egiten duen buskeka. Zaitu horrek ezo jarraitu egiten. Bultzatu eta ekarri, ekarri garrok ezo hona. Mu jarraitu. Bale? Bultzatu eta jarraitu. Nego ez dureka guztien. Bai, bai, dardari egiten du, bai, bai. Ikusten ustez ongi eta bitu.
Baina, bueno. Olakoak pasatzei. Horregatik da oso garrantzitsue edozein jarduera fisiko egiten hasi baino lehen nola gauden ba, ongi ikustea. Eta aldala profesional baten eskuetan. Hori da. Ba, bere lema ere hori bada. Kirola bai, baina beti ere lehendik ba, beste pausu bat eman da. Bai, ez, hor, ikusten da, asko, ba, gaur egon, sarean dauzkau, 10.000 entrenamendu danetarako daude ariketak eta ez da izan, da honi bikain jute dana da. Ez, bati balio diotena, beste bati ez diote balio. Eta bueno, a ber, kirola itea ona da, baina gaizki inezkero, ba, kalte inaldigu, lesioa, gero, orduan, kontu zibili beharra, eta, bueno, ba, sarean agertzen den guztiek kasu ezein, eta aldala, profesional baten eskuetan jarri, eta beraiek zuentzago zerbait personalizatu egitea, eta poliki-poliki, eh? Betik, gora ziren. Eta aurrez aurrekoa. Hori da, bai, nahi eta nahi ez. Bueno, gure berakasopa hemen dabil, jarraitzen du, plop, poliki-poliki. Hemen ura jarri dut, gero egosteko gure rabioliak. Eta rabioliak egiten jungo naiz. Irekitut hemen, ba, lau xafla, eta oin ingo duna da, pixkat, izkina buztiko izkiogu arrautzarekin, gero, itxasteko, hau izango da gure kola, eta hau, egiten danean askarrien behar da, zel lehortu egiten da bestela gero. Ero egin alda, erdikoa jarri, eta gero azkenean, nio goratzen egiten genuenean, toaletxin behar zen, eta, bueno, bat juten zen hau egiten, atzetik beste bat etortzen zen betegarriakin, atzetik beste bat arrautza gorringoa jartzen, eta, bueno, bolan, katean lan egin da, zeituen atzatzen zen. Baina hemen garrantzitsua da, gero, ez mugitzeko gure gorringoa, ingo guna da, sumen ditxura emango diogu. Borobil bat ingo dugu, eta gorringo erdian geratuko zaigu. Ez dela, alde batera, ero bestera jungo zaigu. Hola ningo, txak. Gorringoa hemen erdian jarriko dugu, eta ero beste pasta bat gainean jarri, eta moztu ingo dugu molde batek. Ikusiko zu, ez daukala, bueno, unez gero, bat ingo dizuet ikusteko. Eta, ikusiko zu, hau, benetan, oso goxua atzen da, eta ero hauan lehertzen danean. Baina, ez, hemen menditxo bat ingo genuen, ingo zitzaigun, alde batera ero bestera joan. Oh! Kabila. Eta oin, gainean, beste bat itxatziko digu. Eta bere, boliki, boliki. Zen balan, berak asun bat iteko. Bueno. Bueno, baina ez berdin, hau da, ez? Berezia, hoi da. Iten dugun beraka sopa. Eta hemen garrantzitsua da izeak entzea ondo, eta ateratzea ize guztia, eta ondo itxastea. Bestela gero irek iten da, eta batik hartzera. Eta hoi moztu. Eta hoi moztu. Eta hoi moztu, ero ez moztu, eh? Bere ordan utziko ditu lauki osoak. Bueno, lauki oso horrek badakizu zeren antza dun, edo zeren antzekotasuna hartzei joten kasu honetan, mukizapi batena abarkatu, baina hola xeko, ai, amatxo. Betiko mukizapi, eh? Bai, bueno, betiko mukizapi, hau da, parrandetan zenbatek hemen, hori zerbiletak inizitun da, sardotegi. Gutxi gora, bera, gauze da hori, ez, azken finen ere, ba, alergian ingurun hasi gaitze egiten, eta, bueno, zenbat eta zenbat olako mukizapi kasu honetan paperezkoak astatzen noteie eta erabiltzen note die, ba, fase hortan edo urte sasoi hontan. Datuk hemen dauzket, eta bera, Europar bakoitzak urtean 14 kilo paperezko mukizapi gastatzen omen ditu bataz beste. Bakoitzak? Hau bataz besteko ba, da. Hau da, bateko 30 kilo gastatuko ditu eta beste bate batez. Baina gero bataz besteko hortan, bueno, ba, jenda, bueno, nahizuk ez gastatut hori, zuk 14, baino bai, 14 kilo pertsonako. Izugarri. Betiko hauei estira biltzen? Ez daude modan. Baina jasangarriena da. Bai. Baina ez da higienikoena. Bai, zaur mehiko gomendatzen dute hobeto diela besteak, ez? Higieniko aldetik edo, ba, behintzat, bai, ez? Esaten dena, erabili eta botatzeko aldiena, zeren eta gauza bada adibidez, oain gaina horren adierazle izan da, pasaden, edo, bueno, ez omen da pasaban diken. Egoera guzti honetan, ez, ba, kutsatzeko arrisku daudela, eta bar. Baina, bueno, bida, oan dikene bizirauten du olako mukizapi. Kasu honetan, eskupinoloa. Guretzako eskupainoloa. Guretzako painelua. Painelue. Edo eskupainoloa, edo eskupinoloa. Gauze da, oan dikene bizirauten duela, naiz eta garaibaten jaunartzetako opari definitibotako bat izango, ez dakiko goan duzuen, ona gaina izaten ziren bordatutakoak ez, bakoitzaren izenaren olako
ba, e, ba, zurea izango zen ZI. ZI. Hori hola bordatuta, eta bueno, ba, horrekin. Gaur egun badakizu zein ikusiten hola bitxina honiken bizi dauten duna, zine? Adibidez, egutegiana. Badaude, mukizapik egutegiak. Nola egutegiak? 2022 eta egutegia, hau da zen. Bai, abertze egun den gaur, bueno, zaki. Urtarria itxo, ja, monko berde hau hemen urtarra, eta... Osa, egunak erdu, hilabete osoa. Urte guztia. Urte osoa, eta gero ere bai bada argazki personalizatzea, adibidez, imaginatu opari bat egin nahi diozuela norbaiti, eta argazki batekin, ba, painulo hori edo oparitzen diozu. Bai, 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 bai. Amaika ikusteko jaia gara, baina tira, bai, bordatuak nun gelditu ote zien. Balda okazu ezueko lako pañuelerik. Txoriena bildua, eitb.eus. Ikusi dunez, eskuineko txurkatien blokeatu zinen horren ningo duariketa bat blokeoa ikentzeko. Horren marko zo belaunekin, aldo zon aurrenean baten saiatu, horpo altxatu gara. Bale? Bene. Probatu. Zenbat serie? Inbarko dituzo, 8 errepikapeneko, 2 serie, hanka bakoitzekin. Bale? Hori ba? Jarri, eskuk belaunen, eta belaunen, aldo zon aurrenean baten saiatu gara zo, horpo altxatu gara. Bale? Hori da, bultatu. Hor, sumatzen duzu, aurreko molestioi, edo ez duzu hain beste sumatzen. Bai, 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 sumatzen da, sumatzen. Lehen beste meste, edo gutxixia. Sumatzen da. Venga, pues azkeneko ariketa egin duan, testen indako mugimendu berdina, egin duzu, hanka puntek aurra bidea herrita, testuk hemen gurtututa, imarko duzu, ondo zon, bera nahi etxi, hemen eseri, eta altxatu. Bale? Bale. Venga. Zenbat? Akorat, bi serie 8 errepikapenekoa. Bale. Akoratu horpoak ezin dituzula altxatu lurretik. Bale. Bat. Bat. Osongi. Bi. Amabost. Eta... Amasei. Earki. Osongi. Oen txorien, eh? Venga. Oen jatea. Kusi, kusi hor. Ego. Badoa itxura hartzen, eh? A ber, aurratu indugu zerbait, ja denbora juntzegu. Iragazi dugu baratxui sopa, hemen daukazu, ara gero, ogi pixkate irabiliko du, hemen daukau likidoa, elizirra, eta indi dana, gaineko koipea pixkaken du, eta hauek azkenien erabaki dut, mostutzea, eta hemen, hoxe, 4 minutu behar dute egosten bakarrik. Atarako ditugu, eta izango da plater sakon batean, eta persil osto batzuekin, toka beste misterio hundirik honek. Eta oloa esnea beste aterakutzeko. Ah, bueno. Bueno, egizan kontu-kontari hemen gustora hiltzen gara, eta gustatzen zaigut, eta... Eta errezeta hau, bueno, simplea dela esan duzu, baina, bueno, simple ez da, bere lana dauke. Simple ez da, bezer. Ez. Ez. Kafesne bat, be, ondo inezkero, segun nola prestatzen zuen, ez da simple. Hoi da. Gaur egon, hori, taberna batek esaten du, ja, kafesne batekin, hiru lau gauza eskaten baitu uste, ez da kafesnea, ja. Kafesnea makinakoa motza honekin beste, oloa esnea dugu, hori ja ez da kafesnea. Segunda, 2.0 esaten duenik ere, bada, kafesnea 2.0. Hori da, eta zerbitzarik erotu, ai, ama, erotuko gara. Bale, ba, plantasako pare bat atrako ditugu. Eta listo, honek ez dauka inungo misterioik. Beitu, lehen mukizapi ez, pañuloa, ez esaten dena, burun jartzeko erabili izan dezula edo erabili izan dela esan dezu, bueno, beste ohitura bat ere hemen izan da, eta da, zapia hartu eta hor txirrimirrita txiribitonen zapi zuria bestikin batea, aurrera eta atzera ibiltza. Baina, ze gauze den, ezkontzatan eta nola hartzen die ezkondu berrik? Musu zapie edo zapie hartu, eta jirabiraka helikoptero gisa. Zer dauk ez zapik benetan gure aldarte hori irudikatzeko edo ateratzeko, ez? Badauk ez zeo zer. Bai, ere eskatzen da, norbait errenditzen denean, txabitxuri hori edatzen da. Hoi da, bakea ere, bai. Kasu hortan zuri izan barra dauk, zuri kolorekoa, baina bueno,
zukatera dezun kuadro dune laukitako hori benetan euskaldune da, eh? Bai, bai, hori oso gurea da. Bai, baina... Bauka, zuk esautu zu, eh? Zapitzuri horrekin jolazten gara. Zapitzuri honekin jolazten gara. Zapitzuri aurrera, zapitzuri atzera. Baina ezkontzatan? No, zeitzan hau? Ezkontzatako abesti hori lurrean esertzen zana jentea tipiko. Pakito! Hori ere esautu dugu, eh? Bueno. Bueno, ba hori esautu ez dait. Gaurkoan errezeta hau esautu dugu. Eta hoxe, eh? Elizir pixka bat hemen. Eta hemen daukazue, gure berakaz sopa arroz arrabioliarekin. Kutu, eh? Nauzin, ikutu falta. Jack. Jack. Erroi, eta meretzio, eta... Bueno, hemen, lehenengo salda probatu bioz. Bai. Elizioka. Hemen, gu proposamenen genuen baita ogitxi gortu batzu jartzea. Egin beharren, hau ogi hau erabili beharrean, frigitzea ogitxi gortu batzuk, hemen gainean jartzea. Wow. Aukera, eh? Ze, ona. Bauka zapore. Mundiala. Izugarria. Dejon dizula. Eta beraka sopa, baina, bueno, ba, betiko beraka sopa, ez? Nahi dut esan, ez salda. Ez da betikoa. Baina, zapurean bai. Bueno, gogoratzen do, baina ez da. Ez dakit ondo hartu behar dudan, gaizki, ja, ez dakit. Ongi, ongi, noski bai ez. Hau azkenen, ba, zure 2.0 errezetategin sartzekoa da. Ezkerrik asko bai. Zorregatik. Goxua da, bai, gustatu zen, asko bai. Hau bizan, gana. Bukatu zuni, hemen daukat. Eskerrik asko gurekin izateagatik, eskerrik asko zuri bereziki Martxel eta bihar arte musu hundi bat, erraldoi bat, agur. Onde bile, agur! Bai, ja, rekuratu naiz, ja! Rekuratu naiz!